inoiz baino etxe gehiago dauden hontan, daude inoiz baino etxe gehiago utxik, eta inoiz baino jende gehiago etxerik gabe. Bueno, urte luzetan etxe bizitza ez da oinarrizko ondare bezala hartu, baizik eta ondare espekulatibo bezala, eta horrek eragin du pertsona asko eta askok gauza lortezin bezala hartu dutela etxe bizitza, eta ezinezkoa bilakatu zaiela lortzea, ez erosita, eta ez da ere alokairu modura. Are gehiago, urrats hori ematera iritsi ziren askok pentsatuz bazutela ia soluzioa bilatua, horietako asko eta asko kale gorrian geratu dira bitarte honetan, lehentasuna ez delako izan, etxe bizitza oinarrizko eskubide bezala hartzea, eta oinarrizko eskubide den neurrian eskubide hori gauzatzeko bitartekoak hartzea. Interesa izan da, konstruktoreen negozioa bermatzea, finantza erakundeek horren bitarte zuten negozioa bermatzea, eta ez hainbeste herritarra babestea. Eta beraz, irauli beharra dago, urtetan egin den politikari 180 gradoko giro oso bat eman beharrean gaude, eta horretarako bistan da, gauza asko behar dira. Behar dira legeak, baina behar dira ere egingo diren politikak beste norabide baten jartzea. Urte luzetan egindakoa ez da goizetik gauera konponduko, baina noizbait norabide zuzenean hasi beharrean dago. Ondorioz, lehendabizi gure buruari egin behar diogun galdera eta legeak ere bere buruari egiten diona da nork duen etxe bizitza eskubidea. Eta hemen esan beharrean nago Euskal Herria Bildu legea bera doana baino desente arutzago joango litzatekeela. Zergatik, legeak esaten duena da bazterketa egoeran edo arriskuan, behar larria edo kaleratua izateko arriskuan dagoen orok duela etxe bizitza eskubidea. Bistan da, kolektibo horiek badute etxe baten beharra, eta behar hori asetzeko lanean berehala premia larria dago lanean hasi eta hori bermatzeko. Baina bakarrik hau dute etxe beharra, guk uste dugu ezetz. Guk uste dugu gaur egun urteetako politikaren ondorioz badagoela jende asko leporaino zorpetu behar izan duena etxe bat eskuratzeko, edota alokairuak hain direnez garestiak bere bitartekoen parte oso handi bat etxeari bideratu behar izaten diotela, eta beraz bere bizitza duin bat eramateko gainerako behar guztiak asetzeko ezintasunean dagoela. Horregaitik uste dugu, bizitza duin bat eraman alizateko etxea bakarrik ez, beste gauza asko ere behar ditugunez, muga bat jarri behar zaiola etxeari bideratzen diogun bitartekoei. Eta muga hori gure ustez oso soldata txikia dutenen kasuan, 115%-ean jarri behar da, eta soldata txukunagoa dugunon kasuan 120%-ean jarri behar da. Ez genuke hortik gora eskaini behar edo bideratu behar izan etxe bizitzari. Gainerako 160%-a gure bizitza duin hori bermatzeko gainerako gauzetara bideratu beharko genukeelako. Gure ustez hori modu orokor batean esan beharko luke legeak, eta beraz hori baino gehiago etxeari bideratzen dioten guztiei aitortu beharko lieke behar hori eta beraz eskubide hori. Ez du horrela egiten, premia larrienak dituzten kolektibo horietara mugatzen da, ez da nahikoa gure ustetan, baina bada abia puntu bat orain arte ez genaukana, eta bada gainera beharrik larriena dituztenei eskubide hori lehentasunez estaltzeko modu bat. Eta beraz uste dugu hori dela geneukana, baina asko zobea. Eta horretarako zer egin behar da? Zein da politika honen ardatza? Gure ustez hasteko lidergoa hartu behar du Eusko Jaurlaritzak. Bera da bitarteko gehien dituena, eskuduntzak partekatuak daude, udalek ere badituzte, baina bistan da udalek oso bitarteko gutxi dituztela. Zerregina badute, zalantzarik ez daukagu hortan, baina benetako lidergoa, benetako neurriak eta benetan dirua jarri behar duena Jaurlaritza da. Eta osatu beharko luke erakunde publiko bat gure ustetan, zentralizatuko duena, ikuspegi orokor bat izango duena eta jardun beharko duena. Hori da adibidez, lege honetan Euskal Herria Bilduk egin duen ekarpenetako bat, eta zorionez legeak jaso egin du elkarte publiko hori osatuko duela Jaurlaritzak, eta gainera Jaurlaritzak hori egiteko borondaterik ez balu, parlamentuak berak osatu ahal izango lukeela. Hori da gure ustez, aipatu ditudan bi elementuak, abia puntu ezin hobeak lege honi babesa emateko. Zer egin behar du Jaurlaritzak elkargo edo erakunde horren bitartez, noski, kontrol publikoa izango beharko lukeen erakunde bat hori zalantzarik gabe. Zer egin beharko lukeen? Eraiki? Ez derrigor. Ez du zertan dirutza eraikitzera bideratu behar. Kasuan kasu egongo dira lekuak eraikitzeko beharra dagoena, eta hor eraiki beharko da. Bistan da, gure ustez, 100%-ean eraikitzen dena diru publikoz alokairura bideratuta egon behar du, behingoz diru publikoa privatizatzeari utzi behar diogu, eta diru horren kontrola erakunde publikoek mantendu behar dute une oro. Hori batetik,
Bestetik, eraikitzen duen guztia alokairura bideratzeaz gain zer egin behar du. Ba, neurririk eraginkorrena eta garrantzitsuena gure ustetan, eraikita dagoenari erabilpena ematea da. Zenbaki ofizialei begiratzen baldin badiegu, eta segurunera ez da errealitatea bere osotasunean bertan jasotzen, baina bada abia puntu importante bat, 80.000 etxe daude gaur egun Bizkaia, Gipuzkoa eta Araban utxik. Hoietariko asko eta asko erabilgarri bihar bertan. Hori da zenbaki bat, parean jartzen badugu beste zenbaki bat, hau ere ofiziala, gaur egun etxebiden izena emana dutenak etxe bat alokairuan lortu nahian, 47.000 lagunetaz ari gara. Konparaketa azkar batean, ia erdia. Bistan da, gehiago eraiki edo neurri gabe eraiki baino, gaur egungo problematikaren parte handi bat konponduko genukeela, 80.000 etxe horiek benetan erabilgarri bageunde. Benetan, bere funtzio soziala beteko balute eta pertsona baten edo familia baten bizitokiak balira. Beraz, gure ustez premiazkoa eta urgentea da etxe bizitza hutsen gainean neurriak hartzea. Ze neurri hartu daitezke? Bueno, adibidez, etxe bizitza legearen bitartez hartzen dira hiru eta badira garrantzitsuak. Bat da kanona. Hau da, etxe hutsa huts izaten edo egoten jarraitu nahi duen jabeak kanon bat ordaindu beharko du eta modu horretara bitartekoak izango ditu erakunde publiko horrek, Jaurlaritzak kasu honetan, bere bitartez beste politika batzuk egin eta etxe beharrak asetzeko. Baina hala ere badaude beste bi errealitate gordin. Hainbat eta hainbat tokitan etxe beharra ikaragarria da eta etxe hutsak ere asko. Beraz, esku hartu behar da eta neurriak hartu behar dira. Neurri bat izan daiteke derrigortzea alokairua egitera edo alokatzera etxe hori. Eta hori neurri eraginkor bat izan daiteke. Eta bestea aldi baterako espropiazioa. Guk inorri ez diogu etxearen jabegoa kenduko, baina bai horren erabilpena denbora batez dagoen gizartean dagoen behar bat asetzeko. Mundu guztiak buruan hau entzunda finantza erakundeak izango ditu. Bada helburuetako bat. Finantza erakundeek etxe asko lortu dituzte jendeak kanporatuz. Eta horrek eragin duena da arazoaren soluzioa ordez arazoa areagotzea. Ditugu gaur egun ikaragarri eraiki da azkeneko hamarkadetan, populazioa edo herritargoa hasidan baino dezente gehiago eraiki da eta hala ere inoiz baino etxe gehiago dauden hontan, daude inoiz baino etxe gehiago utxik eta inoiz baino jende gehiago etxerik gabe. Hori gizarte osasuntsu batean onartezina da. Bistan da, horiek direla neurri garrantzitsuak, baino gehiago ere badaude eta ez gutxiesteko modukoak lege honetan. Urte asko daramagu politika okerra egiten eta politika oker horren beste adibide bat da diru publikoa nola privatizatu den. Hau da, diru publikoz egin diren etxeak saldu egin dira. Hoien kontrola galdu du eta pribatu bati eman dio soluzioa. Gure ustez, diru publikoz egiten diren etxe guztiek alokairura bideratu beharko lukete, hoien kontrola ez luke inoiz galdu behar erakunde publikoak eta beharra duenari eskaintzeko egon beharko luke eta eskubide hori gauzatzeko bideratu egon beharko luke. Eta hori bada ekarpen bat Euskal Herria Bilduk egin diona lege hori eta lege honek jaso duena. 5 urteko epean etxe guztiak, diru publikoz egingo diren guztiak alokairura bideratuak egongo dira. Beraz, etxe hutsak merkaturatuz, behar direnak eginez, baina beti ere alokairua izanik ardatz nagusia eta lehentasun nagusia, horren problemaren parte handi bat konpondu ahal izango dugu. Baina beharrezkoa da ere guztion etxe beharra asetuko dan bitartean, politikak ez baititu edo egin beharreko norabide aldaketak ez baititu arazoa konponduko egun batetik bestera, beharrezkoa da gutxien gutxienean lehentasun batzuen arabera egitea banaketa hori. Eta beraz, aurreneko beharra asetu behar dena, beharrik larriena dutenena da. Horregaitik, eta hau da ere Euskal Herria Bilduren ekarpen bat, guretzat garrantzitsua, lortu dugu etxeak zozketa bidez ez dira egiten alokairuaren kasuan, banatzen dira puntuazio baten bitartez. Ba, puntuazio horretarako elementu erabakiorra eta lehentasunezkoa diru sarrerak izan daitezela, eta ez zerrenda batean daramagun izena emana daramagun denbora. Beraz, uste dugu lege honek ez dituela arazo guztiak konpontzen, lege batek bere baitan ez ditu arazo guztiak konpontzen, beharko ditugu beste neurri erantzi asko, batetik finantza erakundeen irabazi goze ase ezin hori mugatzeko, merkatua arautzeko, ze merkatuaren esku utzi da horrela modu orokor batean politika urte luzetan eta
badakigun ora ekarri gaituen, beraz merkatuari ere muga batzuk ezarri bartzaizkio, eta egingo ditugun lege honen bitartez eta gainerako politikekin egin behar ditugun bitartekoak edo jarri behar ditugun bitartekoak edo egin behar ditugun bideak lehentasun bezala jarri behar dute herritarren beharrak eta ez beste interes batzuen beharrak. Behingoz, oinarrizko ondare bezala har dezagun etxebizitza, behingoz dagokion funtzio sozial hori eman diozea egun etxebizitzari eta ez ondare espekulatibo modura batzuren irabazietarako tresna bilakatu. Abia puntu horretara gehiago gerturatuko gaituen neurrian, alegia guztion behar hori asetu eta guztiok bizitza duin bat eramateko non bizi behar dugunez, ba benetan bizitoki bat eskuratzeko. Norabide horretan jartzen gaitu lege honek, bere gabeziak gabezi, egia da ere neurri handi batean gobernuan agintea duen alderdiaren borondatearen esku dagoela ere lege honen garapena eta lege honen aplikazioa eta hor ere zerregina handia duela, baina gure egitekoa lege honetan alik eta bitarteko gehien ezartzea zen eta gero horiek benetan praktikara eramaten dela zaintzea eta horren alde lan egitea. Eta hori dela eta babestuko du Euskal Herria Bilduk legebiltzar honetan etxebizitza legea uste dugulako berriro diot beste norabide batean jartzen gaituela eta abia puntu hobea dugula lortu nahi dugun helburu horri begira.